Erñat eta Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Bueno, ongi etorriak Marruma Kulturalen beste podcast batera. Eta, bueno, gaurkoan Xabier Badiola Bastida dakagu, gitarra jotzen, eta nahi dezunean, urrengoaren zai. Ozen da. Gazte zinen, ero zinen, topatu zintunean Argi zuri txugarri bat bizitza ilunean Tatxerako trena Zidu geltokia Urrenguaren zai Redozu bizia hartan sakon zendun izan eta gogoa Mia baldar arnaz estu zitzantzan hauan Tatxerako trena Zidu geltokia Urrenguaren zain Redozu bizia Gazte zinen, ero zinen, topatu zintunean Argi zuri txugarri bat izan Tatxerako trena Zidu geltokia Urrenguaren zai Redozu bizia Apa, Xabier, zer moduz, ondo zaude? Bai. Bai, bueno, gurean oso tipikoa den galdera bat da musikariak bere burua orkestea. Nola orkestuko zenuke zure burua? Igual Xabier Badiola naiz, Eibartarra, otala urte ditut, eta bueno, musika akustikoa itxan dut, edo folka, edo, bai, gitarra akustikoak. Eta hau da urrengoaren zain, zegatik jotzen duzu kontzertutan lehenengo kanta bezala? Alde batetik teknikoki berotzeko eta ondo dauelako, ez talako oso saia joteko, eta gero emozionalki bai zabaltzen dabelako pixkatate bat gauza sakonago batzuk edo lantzeko edo lagun bateri estokeko zenduzan lagun bateri omenezko abesti bat, orduan bastante proposa kontzertuak azteko bere omenian. Ez dok hori da, Eibarreko taberna hitz egiten egon gerana?
Bai, Eibarren horan ez da kontrakultura esan, baina bueno, Eibarko kulturan bastante indarra auki daben taberna zulo bat, sana, onja elegantiagoa da, baina bueno, lehen gauza pasillo beltz ilun bat zan, eta kontzertuak eta itxan zian, eta bueno, juntatzen ginen, gaztia ginean, erakusten zozkune Eibarko jende nauzixauak, experimentazioan eta euskal musika undergroundaren bidea, ez? Bai, eskerrak emoteko pixkat. Joe. Bongi, igual berotu zeran ez, urrengo kantarekin jarraituko dugu? Bai, zeran instrumentala zan, ez? Instrumentala, bai. Bai, bueno, hau deitzen da Garrazibel da Angel Artxundin liburu batetik hartutako ideiatxo bat edo. Txintxoi, baina liburu batetik hartutako instrumentala? Bai, letra asko dakan gauza batetik, ez? Bai, justo neuan irakurtzen 8 petxe liburua, eta bertan dago lako gogorra, Gogorra. Nekan nolan ideian ardin medieval modoko bat, etzanan, ostia, amodio historia poli bat emoten dago, baina daka olako buelta iluntxo bat, eta zanan, ostia, oso txopetxe. Esan dezakegu hitzik gabe utzi zintula, eta instrumentala sortu behar izan zuela horretarako. Ez da hitzak sartzeko biharriko lako historia kontatzeko, ez? Irakurri liburua, mesedez, da alba dozu behintzat. Ona. Eta, bueno, galetu nahiko nizuke nolatan gitarra, nola hasi zinen musikarekin, ez dakit, zure oroitzapen horiek edo pixka batola garbitzearen edo? Bai, 10 urtekin edo nire gurasoen lagun baten semia sartu zan, gitarra ikastera edo, guztot gitarra klasikua zebiela ikasten edo, eta komenta usotzen gurasueri, eta esan ze, hostia, sartuko dugu semia bai. Eta zin nintzen gitarra klasikua joten, flamenkoa erakusten zeban irakasle sevillano batekin, eta ja engantxauta. Osea, hasi eta ja urrengo klaserako, a ber, ez dakit zer. Eta bueno, irakasle oso onak aukin dituan, eta ja gitarra jotzen isa, 10 urtetik, orduak sartzen. Eta bueno, gero haitxak ere, emon zostazen bere gazte aroko kasete batzuk eta CD batzuk, eta esploratzera, ez? Eta zer duzuetako gitarrakola soinu bezala beste instrumentu batek uki ez dezakena edo? Bueno, hasiera batean izan zen, igual ez erabaki oso kontziente bat, baina gero garaia denboriakin edo, nik asko kostatzen jata berbaitxian ere sentimendu hori buruz.
Orduan, espresibo, ez gitarra elektrikoan bendinak eta emoten da ben espresinuakin, bueno, horrekin ordezkatzen neban espresio berbala edo, eta gero garaiakin ja, gitarra klasiko edo akustikoakin jakin izan dut, itzultzen ez, emozio hori gitarrara edo, ez dakit, izan da, bueno, piano edo ikasi baneban joten igual pianoa joko, baina gitarria tokau jatan eta gitarria tokau da, ez dago besterik. Eta gero hortikan, zure lehenengo laneraino, osea, gozasko pasatuko zian, suposatzen dut? Bai, bueno, oso gaztetatik taldietan joten, romerixa baten sartu nintzen 17 urtekin edo, gero aukigan duen talde originalen abesti bat, balan tipo rock psikodeliko setentoso, tipo Jefferson Airplane eta bueno, Sotomonte, ez dakize, eta Sotomontekin aukigan duen paroi luze bat, eta, bueno, bizitza gora berak, ez da esan, oinarteko kantuak graba bengo ditut, eta gara honean etxian olan askar batian, eta... Bazenituen kantu horiek edo ja gordeta edo landuta edo taula, eta batean erak izan nuen dena jartzea elkar, edo izan zen momentuan esan zen nuen egingo dut zerbait? Bai, nitsuan abesti batzuk, igual... bueno, gitarra akustikoa jo izan dut, isa beti, izan dut oran gitarra akustiko merke bat, baina gero erosin eban hau gitarra hau, eta Sotomonterako geixen bat, eta hain gitarra ona zan, ez? Instrumentuak joten da bezen jendeak ulertuko da, azkenean instrumentoan bat aukin da inspira biten dutzu, hartzen dozu eta handikan 3 ordura konturatzen zara, zoia zela 3 ordu joten. Eta tontamente zoia zen abestiak pilatzen edo, eta esanean hau beste kontu hau geldi dau, eta nik pilatu ditut 6-7 abesti, eta igual disko baterako mongo dau, eta lan pizkatxo gehiago behin, eta erabeakin eban garabatzia. Eta ez hori bakarrik, ez sortzea baizik eta zuk ere grabatu zenuen diskoa. Horre diskoa daukaolako soinu ez dakite natural bat, zahar bat, edo zikin bat edo hori bilatua izan zen, edo hori horrela ezakit nola pentsatu zenuen edo... Pentsau izan eban estudioren baten grabatzia, baina holan folka eta egin izan da ben estudioetan iruditzen jatan igual garbiegia edo zala, askotan folka indaia posizio lan erdi instituzional batzuetatik non grabaketak bedian oso pulkroak edo oso garbiak edo zanean, niri gustatzen jata zen disko zarrak dauz grabauta lagunen sukaldietan eta zanean, nerian grabauko dut. Eta familixan etxia zegoen libre bi aste, eta lanetik bueltan gabaz grabatzen eban, eta bueno, abestiak idatzi, geratzen zian abesti horrek idatzi, grabatu, eta... Osak, hau ez grabatu zenuen, baina adibidez Leiotiko argia, ilunetan grabatu zenuen kanta hori? Bai, bueno, nik nere gelaka ez daka... Nere gelako lehioak ez dau kalera emoten, orduan inoiz ez da sartzen kanpoko argia, ez? Bai, nahi bat ez du rengo kanta ere, erakusteko pixka bat? Hau abesti hau zan, bueno, dago hartuta Ibarko Irugizon ilustre abestiko bertso batzu dakaz, eta gero aparte, Parragirreri ostu notza zen esalditxo batzuk. Eta bueno, da oda bat edo lan musikari sari, egun baten basabiz gainera orduan esnekan dirua, pelautan eban unibertsitatea maitxu berri, eta emoten nitxuan kontzertuak, eta bueno, egun baten baditxut 100 euro kontzertu batetik, naiz munduko tipo puto amoena, eta hurrengoan pelau. Eta zen, bueno, idatziko eta besti bat horri buruz. Leioko argian. Leioko argian. Dakar
gitarra zartxo bat beti bizkarria erromesta eskale bide bastarria gitarra zartxo honek baleki berbeta zerbait esango leuke astelehen goizetan nere maitia esnatzen danian goizian antxen ikusiko na leioko argian ez negarik eta ez otoi ama aske sentitzen naiz alakorik bada ez negarik eta ez otoi ama aske sentitzen naiz alakorik bada Ona. Eta, bueno, aipatu dezun bezala, proiektu askotan zabiltza. Eta azkeneko birtotan askoz gehiago, esan dezakegu. Bai. Une, behaztu pixka bat komentatu zenbat historiotan zabiltzan aldi berean. Jo, nebilen The Mood Rings deitzen zan banda hon psikodeliko hontan, eta gero, laga gendun, eta The Band deitzen zan beste mobila baten ibili nintzen, gero Sotomonten sartu nintzen justo Erasmusian Holandan ebilela, han ikasi behar izan eban harmonia gehitzen, eta
Eta bueno, nabil Sotomonten, gero Mandragora ditzen da beste proiektu baten, urtengo dala lehengo EPEA suertia baldin badau martxoak 3an, datorren astian. Eta bai, bastante, mila historietan nabil oin, egisa esan, igual nahi baino gehiagota, baina, bueno, zengo txau. Lehengo baietz esan, eta gero ja jakin zelan egin, ez? Bai. Eta gero, bai, osea, eta oso ezberdina da beste proiektutako musika zuk hola bakarrik lantzen duzun musika honetaz? Bueno, adibidez, Sotomonten azkenian, gitarra akustikoa jotetik, bai joten dutela akustika, baina gehiago ritmiko klasiko haua, ez? Igual afinazio irekietan baina, eta gero Mandragorana igual izan leike ambiental haua, pixkat punkis haua edo, eta baneria da kontrapunto, arreglo elaborauak ez dakize, bai, gustatzen jata azkenean proiektu desberdinetan, ez dakit, abaniko zabal bat lantzia edo. Ez geratzia bakarrik genero baten edo molde baten sartut edo. Eta proiektuetan gitarra jole bezala aritzea? Bai. Galetu ganizun, zure igual orain arte konturatu ez geran beste elementu batengatik dela zure ahotsa. Bai. Nola deskurritu zenun kantatu zenezakeela edo badukazuelako borrokari zure ahotsarekin edo... Bai. Lehengo banda hartan iten dituan koro batzuk, baina zian koro oso inbiazialako eta ez? Igual Somebody to Love kantatzen gendun eta tipuan koro horrek eixuzuk eta afinau gitxi gora bera eta Karo, gero Sotomonten inbiazian ezian koruak, zian harmoniak, 3 abotzetara, eta niri tokau jatan erdiko abotza. Izaten dala beti... Ez dakitamentakuak aldian, esan baina kabroiena. Eta... hauki behar duzu alako presizio bat, edo zehaztasun bat, koro horrek kantatzeko, eta, gonintzan bilabete abestu nire pisukiden atxeka berako. Bai. Eta, ikasi neban kantatzen, eta garanez banda bat, pixkate ekipo zarrakin eta joten dugunez, bai biadala abesterako garaian presiño bat aukitzia, mikrofonora heltzeko, ez? Zure gitarra baino gehiago entzun dadin, baina, nik esan dut, eske nik ez dut abeste nahi altu, nik kantatzen dut tipo folk singer. Eta, basila bitzen zuzten hasi eran, eta esan dut, garaba bingo dut, nik kantatzen duten moduan, eta gerora esan zuzten, ez duzu kantatzen gaizki, bastante diferente, baina... Hori kantatzearen oso zaila da, azkenean gitarra jotzea bezain beste. Kantatzea badu bere lana ere, azkenean. Eta gero, kantatzearekin ere pixka bat, galdera kakazarra, baina lehen komentatu duguna ere pixka bat, nolatan grabatzen zu euskeraz? Euskeraz edo euskalkian. Hori ere hitzen zakegu horri buruz, baina nolatan euskeraz. Hau izan zen, nitxuan abesti pare bat idatzitxa, inglesez. Nik aurreko taldean idazten eban inglesez, nolan psikodelikoa, koloriak eta pixkatolan muy kosmiko, gresiar mitologiatik hartu pare bat gauza, eta, fumadak, ez? Gresiar mitologiatikan inglesez. Hori da, Ikaro eta ez dakiz zer, eta... Ikarus, edo lako zagaitu, ez? Gauza psikodelikoa, Bai. Eta baten geratu nintzen olan lagun bateri laguntzeko Bilboko alde sarrera zoian bizitzera, eta lagundu biak genetzagun oe bat igotzera gora, eta ingenun kriston lana, eta gero inbitau zozkun zerbeza pare bat hartzera. Eta nerekin juntzan bestia zan kontrabajista bat, ezagun bat, eta gonien berbetan euskal musikari buruz, eta hori egoak, eta egoaz zeioari buruz. Eta, aizea, eta aizukaitz, eta txomen hartola, eta zelan ez dozu kantatzen euskeraz? Zan, ez dakit, ez nahi ikusten kapaz, ez dakit, erantzukizun handiz egisa, igual urrengo disko baten igual, eta, 4, 5, 6, 7 kaina, eta zan, venga, euskeraz ingo dut, bixar bialiko txuaz maketa batzuk, eta azkenian, nitxuan abesti horre, hartu nitxuan melodia, batzutan melodiak bez, eta mondotzen daneri buelta,
eta euskeraz idatzen itxuan abestixak. Eta esan eban, ni bakarrik kantaubia baldin badot, inglesez azkenian errezagoa da, ez? Azkenian ez talako zure hizkuntza, nik egunerokotasunean ez dut inglesez berraingo. Bueno, maskara hori badago, jende asko esaten du, ez? Azkenean kantak ikusten dituela, beste baina, bueno, azkenean euskaldunei euskaraz abesteak badu olako esposizio handiago bat, ez? Bai, gainera esaten bai, euskeraz ez dakit, inglesez badauz, ez dakit, Dave Evans, edo Bert Jansch, edo ingles holan gitarria joten daben guztoko jendia, holan arregluekin eta, baina euskeraz, junbia zara, edo oso atzera, edo, badao jende oso nahin dabena gitarra akustikoekin musika oso guapo, baina gaur egun ez neban. Zautzen, hori Peru galbete bat edo igual, baina, gitarriakin holan gauza guapoak itzen daben jendia, nik ingo dut. Hori da. Eta gero euskalkiaren asuntua ezakit, nola idazten dituzun, nola ikusten dituzun zure kantak, Eibarreko euskerakin, edo... Gipuzkoako herri sovietiko elegante. Edo batuan, edo ezakit, nola... Pizka danetik, Osea, idatzi ditxuta bezisa gero, igual esan duztie, pixkate estandarizatu bia dia letrak, estandarizatu. Zain edo zai? Zain edo aditzen bat, igual ibartarrez, ez dutzate atentzio gehi deitzen hori, azkenean alik eta naturalen urtetzen dana itxen dut, eta jazta. Naturala izan dira euskaraz hitz egitea, azkenean hori da importante. Ez dutzat olan... Badao jende bat igual holan estandarizazio edo euskera oso garbi baten nahi daben hain, baina, nik uste dut holakotik bastante igual larra egita dana dakagula, ez? Baina, nik errepikatzen dut, osea, naturala egiten bazaizu horrela egitea, azkenean nik uste oso positiboa dela hori, la behar dula. Bai. Nahi badezu aurrez aurre, abestuko diguzu urrengo kantua. Bena, afinazioa ezberdin baten. Gero galatu bizut afinazioa buruz, baina nahi bazu esplikatu ze afinazio erabiliko dezun kanta hau jotzeko? Aurrekoa zan estandarren, ez dakitzen bat gitarrista dauzen hemen gure artia. Zakit, altxa besoak gitarra jolea. Geizena. Urrengo hau da re suspendido, akorde batek dakaz tonika, tercera eta quinta, ez? Afinazioan edakaz tonikak eta quintak, baina tercera biharrian daka... Bigarrena o laugarrena? Laugarrena, badaka sol bat, orduan ez daka, ez da ez mayor, ez menor, da modala, da neutro badan afinazioa. Hori da, pronombre neutroak erabiltzen dituen kantua da. Hori da, eie. Orduan lagatzen dutzu azuk zure koloria sartzen, baina nahi dozunean. Osea, ez dutzu kondizionatzen... Oso neutroa da, eta nahi dozunean sartzen dizu kolore bat edo beste, ez, azkenean. Hori da. Zaitu beltzez igande goizonetan nortzikin du zure zeru urdina gotortu zinen oskoldu distantzia ziur horretan aztu ezin izan zenuen ura bertan
kostata ibil zaitezke jende saldonen artean bakarrik zaude itxasonen erdia erantzizazu behingoz soineko burdin jantziak berakin zaitu eramango ondo beltzera buruz buru aurrez aurre ezin ies egin barnean duzuera Nor jantzi zaitu beltzez igande goizonetan nor zekindu du zure zeru urdina gotortu zinen oskoldu distantzia ziur horretan ez du ezin izan zenuen ura bertan da buruz buru aurrez aurre ezin ies egin barnean duzu bera buruz buru aurrez aurre ezin ies egin barnean duzu bera Bota, Ze zaila den gitarra afinatzea, Joder. Hori galetuan izun, besterik gabe, gitarrari buruz. Osea, bueno, ni gitarra jola naiz, eta asko interesatzen zait, baina, bueno, betiko galdera gitarratzen dezunean ze akorde jotzen duzu lehen bizi. Jo, lehen egon gara komentatzen, baina da, oso mitikoa da sol, jotea, baina, karo, nik joten duten ez askotan, dropen, jote dut solo, Sol. edo lan, sol, sol mayor, Sol, Vivaldi, a tope. Klasiko. Vale, oso. Claro, gero hori afinazioen kontuarekin salseatzen duzu, esan duzu lehen beste Sotomontesen eta asko salseatzen zula afinazio ezberdinekin eta irekiak eta horrela, baina bai, zugotzerakoan normalean, ze normal afinatzen zu gitarra estandarrean edo... bai, Sotomonten akustikoa joten dutenean, joten dut re sus 7 dan afinazio, sus 4 da. Osea da, hori, tonikak eta kintak re abierto baten, Mia tercera mayor edo menor auki biharrian daka kuarta, osea da modala, afinazio Pixka galdu naiz, baina... Extraterrestre. Extraterrestre afinazio batean. Bai, eta, bueno, gero aurretikan, Rolling Stone salia naizen ez, igual sol irekian, edo, igual, re irekian, do irekian. Eta, sortzerako orduan laguntzen dizu ezberdin eukitzeak... Bai. Hombre, gero azkenian nik bakarri nabienez, eta nabienez igual bajuan eta gitarra solista eta elektrikoan, osea, ritmika solista eta hiru registronek batian joten, igual laguntzen dozta, igual garrabiak, dana toki itxiago baten aukitzen, ez? Igual ez da gitarra tradizional baten digitazioa edo akordeen posizioa edo, baina laguntzen dozta dan aukitzen juntotxu hau edo soinu danak aukitzen eskura edo. Bueno, badaukazu ere ez, azken esan dezuna sol hori egiten dezula
lehenengo atza itzalita bezala, eta gero hiru dituzula libre hor melodiak sortzeko tala, hori biltzen zea gauzak egiten, Bai, azkenean bakarrik egotian gauza poli bada, limitazioetatik behartzen zaitxuala gauzak, igual estandarra estian gauzak jotera, igual solen afinatu izan dut, igual abesti berrien joteko, baina lehenengo sokan hemen urruti geratzen jate, guazen afinatzera, igual sol, baina gero lehenengo sokia min lagako dut, orduan, son abierto, baina min, orduan da sol, más quinta, de no sé, igual ez da, Esplikatzea beste goza da. Bai. Baina berez bastante punkisa da, ez? Eltzen naiz, ez naiz eltzen, finauko dut soka gona eta jazta. Hola. Gitarra dokan gauza honetako bat, olako gauzak daitezkela ere. Bai. Eta, gero, beste galderatxo batola, Makokiren bidez iritsia, irudiak, da, Makoki oso pertsona bisuala da, eta, gara ez du elkarrezeta egingo, baina usan zaio irudia eta gauza horiek, eta beti berak kanta bat entzuten duenean imaginatzen du paisaia bat edo, eta hori lehen galdera egin dizut, baina zuk ere horrela ikustituzu kantuak edo sentimenduak edo behiak itxita jotzen dezunean ikusten dezu zerbait, edo entzuten dezu zerbait, edo nola... Niak lagun bat, oindala gutxi komenta oso, ez tala musikan oso frikisadan jendiak batzutan ez dakit zeuneko izango da, baina ikasten dabela sinestesia moduko bat aukitzera. Orduan, ez dakit hori da, konfunditzea zentzumenak bata bestearekin edo... Bai, basikamente. Igual musika ikustia formetan edo koloretan edo dana dalakua. Eta niri, ez dakit dan dakadala edo ikasin dutela, baina igual nabil gitarra joten eta topatzen dut akorde bat badakana olako kolore berezi bat eta gero hortikan hasten naiz nere ideiak ateratzen edo letrak idazten da bienean nabil mendi bueltan ez dakit duen eta ikusten dut zehozet ez dut, ostras, guapua, etzimo dut edo ez dakit, eguneroko gauzetatik etortzen dira edo askotan hasten naiz letrak idazten jakin barik zeri buruz nabien idazten hori asko pasau izan janta. Eta gero, ez dakit. Hori galetuak nizun, sorkuntza prozesuari buruz, suposatzen ja erantzun didazula, baina kontua zu zaudela gauzak egiten eta batean ordenatzen dituzu ideia horiek, edo zaude sorkuntza aktibo batean non zauden bilatzen zerbait, edo... Bai. Rapau bia zaitxu lanian, inspirazioa heltzean mito hori, ez dakit. Alde batera dago dugun, edo, ez? Ados. Arratzaldia hori, hartuko dut ordu terdi eta egongo nahi gitarra joten eta aterako dut, ez dakit. Ez da beti abesti baten atzetik, baina agertzen dira gauzak, askotan bila zauzenien ez dira urteten, baina nahi gabe, eta beti egon bila zara zain, momentu horreri tokixala gatzera. Eta hori gitarrari dagokionez, letra da movida. Letra, aztu. Eta neri txenjata oso zaien, eretako letra dia zaiena. Niretzako ere. Eta baina zaiatzen nahi holan beti zabali lagatzen ez izateko oso bioa jendia bere, Niretzako hori da idazle txarraren sindromea. Osea, idazle honek bukatzen dituzte historioak ondo, eta dakite beti ze esan, baina ni bezalako idazle txarrek ez dakite. Osea, uste du gira irekian eta... Hori da, ni berdin etxen dut, ezakela zai. Eta gero, galetu nahi ditzen ere, 60. hamarkadako estetikari buruz. Ja. Zuola begiratuta, atzo nire alabari jarri nion zure... Tximaluzia nahi zelako, eta gizona da, eta bai, hileruzadaka, baina gizona da, baina... Bai. Esan dezagun, esan didazulen, ari zela pixka bat urrengo diskora begira, eta hori ere aipatu nahi nuen, pixka bat... renegatzen edo iruditegi horri buruz, ez dakit, zu esan diazu. Bai, nik ule luzia, ez dakit, kontuan oso txikitatik beti aukizan dutela ule luzia, orduan ez dakit zera hona menazpian, eta burua hundi zedakadan ez, badazpada ez dut mozten. Baina... Eta, pixkat gauzak akotatzeko ez, azkenean bidaltzen detzazu ez dakit, kontzertu proposamen bat, ez dakit nungo gaztetxe bateri edo sala bateri, eta, zelan deskribatu, hau. Hori oso zaila, 60 eta 70 hamarkadetako folkaren eragina, eta, folka, 60. Seguro, eta oso polita da folk guztia, hori. Baina, oin nabil, alojo, folka da, baina, pixkat nahi dutzat, ez dakit,
Neri holan dakat pixkat kaleko katuen modeko sindrome bat, ez? Pixkat ikusten da benian ja oso itxita dauzela edo ja oso sartuta dauzena nun baitzen ja agobia bitzen diaz. Eta neri pixka berdina pasatzen jata, folk, eta ni, ostra, igual folka baina... Folkitzak lau letra ditu bakarrik eta horrekin ezin da realitatea deskribatu. Baina rockakin berdina pasatzen da, jendeak esan da rock, eta rock zer rock. Bai. Da azken nik esaten dut arrozakin pasatzen den bezala bada paella eta rock con cosas. Bai. Rock con samba edo tipo latino, tipo Santana, ez dakit, rock con cumbia, ez dakit. Ez que daoz... Bai. Ez dakit, norbaitek esango luke igual jarrerarekin zer ikusi daukan gehiago dela musikarekin baino, igual... Bai, gero beban etxian grabatu nahi izate hori gordinago edo... Hori oso punkia da ere. Bai, ez dakit. Ez que oin daudan hain modernizatuta eta hain prezisiño handiakin egin da, esaten, joti, guazen gauzak itxera etxian eta goxo. Musikia azkenean diten dugulako pertsonak ondo gauzenean edo gaizki gauzenean gauzak espresatzeko eta espresiñua kuantizatzia, ez? Edo neurtu eta ez dakit. Nik folk baina gehiago goxo gehiago zen zaitu. Goxo. Musika goxoa. Musika goxo. Bai, urrengorako. Nahi baizu biharkina, langile esplotatua. Bai, hau abesti hau ineban zen, lagun asko, ibarko lagun asko, edo abiz montajian eta holako burdingintzan, ez? Metalian lanian. Eta, bueno, bixar saspietan ez natu benaiz, ni bixar bosterdietan, eta bai, atziko ez eta abesti bat. Eta, bueno, abesti hau berez, oindala gutxik usen Led Zeppelinen dokumentala, eta morru pixkat emon zoztan, Jimmy Pageek eraten dago asko gitarrista eskoziar baten musika, ez dela Bert Jansch, eta abesti hau da Bert Janschen abesti baten moldaketa, edo, bueno, bastardizazio bat, bere garaian ateran ebana, zuzenekuetan joteko, eta gero azkenian bihurtu dana beste gauza bat, orduan, berari omenaldi txiki bat nahi dutzatein, ze, bueno, hil zanoin dela, amar bat urte, eta, omenaldi txiki bat itxeko. Oinez bidertzetik kantuak entzune ta jarraren barnetik bat patroian dako ugazabari gisa joren dako ez da txakur txikeri. Emon aire zurri ez data mundu ontan bere zurtzen dan burniri bat patroian dako ugazabari gisa joren dako ez da txakur txikeri.
Apa. Ez baren, galetu nahiko nizuke zure gustoko taldei buruz. Ostras. Edo zuri eragina sorti zuen taldei buruz, edo denbora limite badakagu. Bai. Eske nik entzuten dut, ez dakizue hainbeste morro emoten daben erantzun hau, eske nik danetik entzuten dut. Eske nik danetik entzuten dut. Hola behar du. Osea, pasan zapatuan egon nintzen Gertrudenan Orozkon, entzuten ambient eta noiz musika, Iker Mundu bat, ez dakiz zer, gero gustatzen jata asko, Eki Lambert egon gara laberbetan, ez dakit, kotxean entzun dut... Bakatu, mozuko zaitu, baina orain daukaztu kotxean, multi-CD... CD-ak aldatzeko katxarrua da. Automatikoki aldatzeko. Aukidot aukera entzuteko Pelaxen, ABD, bat abestien jarraian, Maravilla... ez dakit. Bai, pixka danetik, tio. Gero jasabe gustatzen jata asko, ez dakit, Coltrane eta Miles Davis... folkan hori, komentatu ditugun euskal taldiak, pixka danetik, makarreba gustatzen, eske danetik, pixka danetik. Gero, denbora musika entzuteko, kotxean, eskoriatza bidean edo asko entzutezu musika, suposatzen dugu. Bai, eta gero etxian oso vinilo salia naiz, orduan tarte bat hartzen saiatzen naiz, igual, liburu bat irakurtzen da bena bezala, kaskoak ipini, oin nabil entzuten asko, Inglaterrako tipa bat Bridget St. John deitzen dala, St. Jones uste dala badala pixkat Niko, Velvet Undergrounden ibilizan hori alemaniar hori daka bere timbrean oso antzekoa dana botza, baina gero Nick Drakeen arregluen antzekoa dan bai, frikadas bai, nabil bastante zulo beltzian sartuta hor Inglaterran diskorik saldu ez eban jendian musika entzuten. Bai, nik oso aspirazionala da niretako hori. Eta orain gaur egungo euskal estenan aktibo hori dagoen talderen bat edo esango zenuke baten bat? Bai, gustatzen gata asko SSS, nahi oso salia, Nakarra gustatzen gata pilo bat, nik ez du ikusitu zenean, Eki Lambert gustatzen gata pilo bat, ez dakit, eta gero klasikoa, Ruper Ordorika, ez dakit, Peru Galbete, Malko bat, ikusi ditu dara, ikusi hotela pare bat bider, jai egun, ez dakit, gustatzen gata asko roi hori, dana pixkat, soinu aldetik modernua dana, baina emozio aldetik dana oso gordina edo, ez? Musika oso gordina dana, oso epintzen dutzuela hor aurrian dagona eta juerga. Gero, Makokik ere aipatu bilen, etorri zerala batzuetan, Marroma kulturaletara ikustera emanaldi batzuk, eta zure esperientzia kontatzeko, zemuz? Bai, batzuetan etorri naiz baten, Bueno, ezakit, itzintenen ondia, ezakitzen batez. Justo, koinzidu zoztan, baten neguala pasatzen, eta justo Jon Gurrutxaga zegoela hemen, eta etorri nintzen ikustera, ze, Elgoi Barrekua da, eta Eibar Elgoi Bar pikea dakagu edo. Nire zara, venga, Gurru ikustera jongo naiz. Gurru. Hori da. Eta, lanian eta entzun izan ditut, hori, beste marruma akustiko batzu, izan leikez, Joseba Irasoki, edo, asko. Galdera hau ez da guri buruzko galdera da. Bai, disfrutatzen dut, Geixen grabauta, zuzenian egonez behin, osake. Zuzenean hobeto, grabatutako hobeto entzuten da beti zuzeneko baino. Ja, Gurrunian egon nintzen hor, orduan justo gitarran, proiektzioan, direkzioan ez neuan. Hobetuen entzungo da, amen, baina... Amen super ondo entzuten da, zure gitarra. Ondo. Nahi badezu, Euritan Blai. Bai. Joko dugu... ja, bi kanta geratzen dira, Euritan Blai eta bizitzaren legea. Baina azkeneko kantaren aurretik elkarrezketa bat, zozketa bat egingo dugu. Eta jakin, tokatzen bat zaizue, disko bat eramango dezuela opari, baina galdera bat egin beharko diozuela Xabierri ordainetan. Jun pentsatzen zuen galdera.
galderak eta iradokizunak amaierarako, ez? Baita ere. Gero nedunak egin galderan ez den guztia, baina... Bueno, Euritan blai. ahorita bai. Bide gurutze hontan naiz beste behin bedere, ere iparra argi izango banu. Nora noan, nondik natorren, argirik gabeko bide honetan beste behin, galduta nago eta iluntzen ari du, baina egongo nintzak ezain goizeko lehen argia heldu arte zure zain. Luze bidean ezagun nuen, zure alboran araman bidea, inondik ala esan zidan behin lagun batek, ibiltzen ez den bidea sasiak du jaten, aurki erdoltzen da zaintzen ez den giltza, euritan blai. Ezin aurki dezaket zure ondoran araman bidea, inondik argirik gabeko bide honetan beste behin, galduta nago eta iluntzen ari du, baina egongo nintzak ezain goizeko lehen argia heldu arte, britan blai. Bueno, bakagu makoki lapikoarekin, gure lapiko famatua. Pare bat. Bai. Bat. Hogei eta hogeita hamar. 20 eta 30. Ui. 20 eta 30. 30. Venga, Jone, tope. Galdera bat, bai edo bai. Bueno, orain bukaeran eman dit pista, zuk jain dituzu pilo bat, baino hitz egin duzunean zure entzuten duzu musika, hemen Euskal Herrian tarrola zer mugitzea izun, eta erran duzu zerbait ere gordintasunaren inguruan eta emozioak eta zuri horrek interesatzen dizula, etortzen zai galdetzea, zeba uste duzun dela garrantzizkoa horrelako musika egotia, gordina eta egiazkoa eta etxean grabatua eta hori. Joder, ostra, galdera ona, Txusta, ez dakit, igual hau jende hau fitxabiako duzu galderak pentsatzeko. Jo, ez dakit,
Azkenean musika, bai, teknika eta forma, eta badaoz hainbat aspektu gora aipatzen ditugunak, ez, musikari bezala, baina azkenean importantiena da, nik bentzuten dutenean musika bilatzen dutena ez da, hainbeste musikalki izatia marabila bat, da neri zoze esatia, neri pertsona bezala, ez? Igual, ez dakit, bai, politxa da esatia, letrak edo izatia, poetikoak edo, baina emozionalki neregan ez badau ezer pizten, bueno, beste abesti bat. Orduan, bai iruditzen jatara, importantia, egotia musika sorkuntza bat, iten dana emozioetatik, eta etxetik egin da, ez dakit, ekoizpena bastante estandarizauta dagoelako, eta azkenean bakoitzak, banda bakoitzak bere ekoizpena itxerakoan bakoitzak bere identitatea sortzen da belako, ez? Igual entzuten dozu, ez dakit, Einaute Gaztainagak grabauteko disko bat, eta badakizu Einaute grabau da bena, baina bandaren batek bere estudioan edo bere lokalean grabau baldin badau, eta entzuten duzu bandan soinua, eta euren erabakiek sortu daben soinu hori, azkenean nik uste dut erabaki horrek be sortzen da bela, grazia bat edo olako kolore bat, eta banda edo proiektu bakoitzak bere kolore hori aukitzia dara oso aberazgarri xa. Urtetan dalako pizkat estandar, ez dana grisa izatetik. Bai, azkenean, bai. Bai, ez? Ez, osea, badago estandar bat, azkenean nola sonatu behar duen, rockak, folkak, ezakize, baina horretik pizkat ateratzerakoan, berezitasun horrek ematen dio, zerbait. Horren arira galetu behar nizun, zerek ematen dio gertutasun hori, sentimendu hori gehiago? Letrak, hitzak, ala musikak. Hau da, ez dakit, orentxe bertan esango nuke hitzak ere gertutasun bat eukitzeko botere handiago duela musika batek baino edo doinu batek baino. Bai. Bueno, amaitxuko da azkenengo galdera hori, esaten Jan Fokasen superfana naizela. Tope. Eta iruditzen jatala, osea, ekoizpen aldetik dala gure, ez dakit zein, bakizu Jan Fokasena, si tú tocas mierda, yo amplifico mierda. Sí. Bai. O sea, puedes pulir una mierda, esaten da. Bueno, esto de sango, hau da para todos públicos, ez? Bueno, esan ezagizula, zei. Bai, ondo dagoena inda amplifikatzen dago, eta gaizki dagoena, bai. Jan Fokas da nere mesia. Bai. O sea, letrak daka... Jo, ni naiz bastante talibana, O sea, abesti on bat, azkenean abesti on bat da. Bai, grabauta dagoenean, badauzela, ez dakit, kantautorean, topiko, klasiko hori ez, riki, nik esatetu da nahi. Bai, xalala, riki, bai. Jo, bai, politxa da, bai, bandak indoialako, baina niri gustatzen jata, musika egotia, letra egotia, musikak babestuta eta aldrebez beba, bueno, ez da berdina, musika edo poesia, esanet, kantautore munduan edo kanta bat egiterakoan, azkenean egon behar da simbiosi bat, bai. Letra, melodia eta musikaren artean hori da zaila. Bai, gainera, ez dakit, ja gauz 2025 garren urtean, eta nahi ez dakit presionatuta, baina esate dut, hau da nere aspirazio gauza baten gaitxi be bai, esaten, tio, dago hainbeste jende musika egiten, pixkat landu ingo dut, ingo dut zehose berezia izan leikena, zehose berria esan aldaben zeo zer. Ez dut ingo, saiatuko naiz urteten pixkat, molde klasikoetatik edo, igual jausten zarela... Bueno, baina zure musika oso landua da. Bai. Esatezako molde klasikoak zirela musika askoz landuagoak, gaur egun... Bai da molde klasikoen barruan, baina saiatzen naiz buelta baten moten. Zehose... Ez dakit, azkenian Maia Mirandak esaten da benak, abesti guztia da egin da. Orduan, inbia dana da, abesti berri horrek egin toki batetik, freskotasun baten nahi aurtatik, edo pixkat
kiebro bat emon, ez dakit. Urteten dia zen lehengo gauzeri, ez? Zenik hartza du gitarra bat, eta azten naiz gitarria joten eta re, sola, ez dakit zer, olitxa da. Baina, ez dakit, asko egin da hori. Ez dakit, nibe pizka talibana naiz, nere buruarekiko. Nik aipatu gano, Merinarrisen saiatzen naiz, ez dirudien arren. Hori da, hori da, laburtu duzu perfecto, saiatzen naiz. Ez da emoten, baina da kriston lana. Kriston lana. Zingo, txau. Beste zenbakia, zen 30 zen zurea, Jone? Beste nerea zen. 20, bai. Bueno, eta zagitu hemenik entzun da musika zanik hori puta ideik ez, nezeta gustatzen zaidan, eta hori, ez dakitzuk igual ezagutu, zenik ez dut jotzen instrumentu, baina gitarra jo izan dut 3-4 akorde, ikastolan aurre hezkuntzan, aspaldi ez da, 80 jungo naiz, ez da, eta aurre hezkuntzan hasi, eta saltzeroa beti gauzetan, da Imanol Urbietakin ibili nintzen, gehien bat dantzak eta jolasak asmatzen, Han Fernando Ederra ezagutu nuen, gitarra jolea, momentu hartan ere Txomin Artola, lagun baten bidez, antzerkiakin da. Eta orduan, ez dakit ez, eraman hau pixkat, junaiz gara jaietara ez. Eta horrez, hainbeste urteren ondoren, gauzak aldatzen dira, hainbeste gauza batzuk ere ez dira aldatzen, ez da? Eta horrein, pixkat gara jaietara eman dut, Jon Renburun eta honek izenak ez ditut esango, ze gehienak aztu inditut, baina, ez, area ju naiz, haiena ere momentu hartan oso berria zen, momentuko aktuala, baina sustraiak ere zituen asko zatzerago, ez? Eta orduan, ez dakit, hori ez folk, ez dakit, musika goxo, edo batzutan intimo horrek, ez eta, forma, eta ez dakit nola, hori ez, orain nik esate hau ez, eraman, jungera, areaino, edo, eraman dut pertsona batan atzera, hori nola senterazten zaitu, igual ez direla, inbeste, aldatzen direla gauz asko, baina beste batzuk igual ez. Bai, hombre, nik betopa hone banean jende hau izan zen, ez Renborn eta Bert Jansch eta Pentangle eta ez dakit, David Graham, Nick Drake, izan zen, hori 15, Nick Drake topa honean 15-16 urtekin, eta zen, ez dakit, nire lagun askokin indot berba, The Doors, lehengo aldiz topatzen duzunean 16 urtekin dala gauza bat, ez? Hau zeda, The Doors, nire gurasuek ez da bentzuten, ez? Da gauza bat olan, kontrako zeo zerba esan bezala. Frikisa. Bai, eta topa hone banean, beti danek entzun izan dut oso gaztetatik musika korronte hau edo, baina gero bapatian azten zara entzuten, Txomin Artolan ez dakiz elkarrizketa entzunean grabaut, eta zan Inglaterran egon zala joten folk klabetan, eta entzuten zala Pentangle, eta zan, ostia, niri gustatzen jatan jende honek entzuten zeban beste musika genero hau, eta ez ni bakarrik, dago jende asko, nire Bilboko kuadrian dago jende asko folka eta joten da bena, eta badabilena musika hori joten, ez da, zelako pena dan, igual Inglaterran eta jarraitzen dan musika korronte hori, ze badago jende gazte pilo bat, Daisy Rickman, dago jende pilo bat oso gaztia musika folk revival bat dago gertatzen noin Inglaterran, eta Euskal Herrian igual ez dala gertaten. Eta Euskal, niri pasatzen jatan asko, Euskal folka topatzen dut, eta nahi dut entzun alako folk rock, eta ez dakit, aizeara heldu baino lehen hau pasau bia dozula zarata pilo bat. Ez da, Jose pena, tio. Euskal, amengo musika hain bertakoa izan da, eta hain eskutuan egotia, ez dakit. Ni bez nago oso ondo espresatzen hartu ditxurako 75 kaina, baina... Ez, nik ez dakidana, ze puntutaraino ere, Zabak dagoen ere pentsamenduan non sustraitatik datorren musika baten folka adibidez,
Baina aldi berean, 60. hamarkadan adibidez izango zen musika modernoena, zegoena bere garaian. Bai. Ez? Nire lagun baten aitza zan folk musikaria Inglaterran 60. hamarkadan, eta zan, ostia, Pentangol zan El Diablo. Osea, itzen zeben musika zan inpernuko musika, osea, zesa usitzen Inglaterrako musikiakin. Hori dago, historia Elbiria Zipizgarrena, ez dituztela usten aurrak eramaten ez Toka Amairuren kontzerta ikustea zelako de aurre baren musika edo gitarra erabiltzen zutelako ere, osesenet apurtzailea zen bere garaian ere, musika hau dirudiena munduko gozarik simpleena edo nik uste dagoela elementu bat bebai dela oso subkonsientian dagoen, ze azkenian nik astolakoa naiz. Eta gu plastikako irakaslia sana, ez dakit, tio, ceramista eskultore bat, ipintzen zebala Mikel Aboa klasetan, eta gehuazenan mendixan, azkenean dakazu inguruakiko eta musikarekiko harreman bat. Esan dezakegu hippia. Hippie igual, ez? Hippie baino hippieagoa. Daka, kontenido politiko apurtxo bat. Bale. Eta gero zabiz joten, eta naiz eta jo Pentangolen eta lako musika, urten iten da Xaberlete, Mikel Aboa, eta txikitan entzun dozun, fondoan aukidozun musika bagaje hori. Fondo hori ere, iritsitetan momentuan, oso atzerako jazirudien, baina berez modernoa dena bere esentzia horretan. Esanet, nire galdera da, zu gaur egun musika hau jotzen egotea 2025ean, zer da? Gauza bat apurtzailea bada, puntu bateraino, ez da munduko azkeneko garrasia, baina esanet, ez da normalena. Baina hoen begaoz gizarte baten likido, ez? Gizarte likidoa genero guztiak aldeabez daoz bizikidetzan, iten da punka, iten da hardcorra, iten da metala, iten da folka, iten da dana. Eta ez dakit, dago dana hor espazio berdin bat okupatzen, orduan, ez dakit, ezke generoen kontu hori eta gauza komplikaua da, Bai, oso. Izatasuna egon daiteke hardcorean, egon daiteke rockean, klasikoan, edo folkean, edo... Bai, nik uste dala, gitarra akustikoak inindan musika molde bat, oso... ez dakit. Gitarra hartu eta jota, rikirriki eta besti poli bat kontatu, eta baina, badaoz gitarra akustiko batekin gauzak beste modu baten kontatzeko moduak bebai. Eta hori jai egun edo Peru galbete batek edo Malko batek iten dau beste molde bat, beste batekin godau beste bat, Gartxot batekin godau beste bat, ez? Amaia Mirandakin godau beste aldetik, baina ez dakit, ez da folka edo gitarra akustiko baten barruan beba dauzela espresio moduak infinituak. Bukatuko dugu gure elkarrezketa. Gero jarretuko dugu hitz egiten, honi buruz. Baina mila esker etortzeagatik. Marruma kulturalen gauza guztiak daude marrumakulturala.eus webgunean, iVoxen, Spotify, YouTube eta zakizte asunto guzti egietan. Eta nahi dezuenean normalean 1000 betero hasi gera egiten orain akustikoak hemen. Telegramean badaukagu kanal bat, nun jartzen ditugu gure azkeneko berri guztiak, bilatu zazue, Marruma Kulturalak. Eta, besterik gabe, mila esker Xabier Badiola, Bastida jauna, eta nahi badezu, zer? Hori da, ez nahi badezu zure sareak aipatu, edo azkeneko hitzak. Xabier Badiola Danian. Xabier Badiola Googleen bilatzen badezue, agertuko da... Bai, zaka komplikazio larregi. Hori da. Eta hori, nahi bazu zerbait aipatu bukatzeko gure podcasta eta bizitzaren legea azpixka bat kontatu nahi badiguzu zerbait, esango diguzu. Ondo egonda ez diskoari buruz eduki lirikoari buruz ez dugu larregin berroa, eta hori ondo dau, gustatzen jata oso ireki egotia, baina azten da bizitzaren legeakin diskua eta maitzen da berio da atean, da oso zirkularra. Zirkularra izango zen alderantzi izango balitz. Erioakin hasi eta gero bizitzen berriro jendin jago. CD-an badakazu edo Spotifyen eta jartzen baduzu un repeat, Baina, nahi izan ebanein, ez dakit, animali izatearen edo ez dakit. Izaki bizidun izatean esperientzia, eta 2 urte dituan tipo batek kontatzen dago aldamen bezala, ez? Baina, disko baten plasmatu edo.
Eta, bueno, hor dauz nire duda eta esperientziak eta letretan. Eta gero neguala bai bastante sartuta alkimia eta holako gauza teosofikoetan, eta fumadas. Hori interesadakanak, bueno, viniluetan eta CD-an dauz letak euskeraz, baina viniluan dauz erderaz eta inglesez, o sea que ez da gixanak. El que no sabe en euskera en el vinilo están las letras. Bueno, bizitza den legea. Emorril baten barneko lozorro mundura ekarri gintuen gurpil zoroa. Mundura ekarri gintuen lozorro Iotzontazen aika baso gaztea haren erraietatik zuaitz berdena haren birikietatik oigo zenena zarren bizitzaren legea zaintzi hartua erretzea azten da larre berdea. Aspaldi sartu zaigu arra gorputzean batzuen onerako askoren kaltean kupida gabe gure barruak erauzten ginenaren azaluts bihurtu nahian zarren ondotik dator gaztea hau bizitzaren legea sasi hartua erretzea azten da larre berdea dator gaztea hau bizitzaren legea sasi hartua erretzea azten da larre berdea. Madrid Cultural.